aurten hirugarren urtea du trixertak egitasmoak. Egia esan, bueno, gogotsu ekin genion orain dela hiru urte, ba, nora eramango gintun ez genekin egitasmo honi. Batez ere hasieratik planteatzen genuelako berriaren edukiak ba, paperetik eta webgunetik harago ba, eraman ote zitezken beste euskarri batzuetara. Eta bueno, hori nola egin ote ziteken, ez da? Eta bueno, otu zitzaigun da Euskal Herriko marrazkilari, ilustratzaile, komikili sortzaileekin ba, elkarlanean bide bat egin genezakela. Ala hasi ginen, eta bueno, ba, iaz bigarren sasoia nolabait martxan jartzea pentsatu genuen. Eta bueno, bi urte hauetan oinarrituta ba, hirugarrenari ere ekitea pentsatu dugu. Hain zuzen, ba, harrera oso ona duen egitasmoa delako, eta irutze zaigulako ba, elkarlan horretatik, ba, hainbat sortzailekin harreman sare hori ere ba, bueno, osatzen nahi gehala. Eta bueno, ba, berria eguneroko ba, euskarazko informazio emateaz gain ba, euskal kulturaren arloan ere eragile badala, ez? Nolabait bide hauek urratuta. Orduan, bueno, ba, urten esan dezagun nobedadea handirik eskemari dagokionez ez dauka. Oinarria berdina da, berriaren albiste batetik abiatuta sortzailei proposatzen diegu indezatela diseinu bat. Eta bueno, aurten aurreko sasoietan launa sortzaileek parte hartu dute. Aurten hiru izango dira: Maite Mutuberria, Esprai eta Maite Caballero. Eta bueno, igual berrikuntza bezala planteatu genezake azkeneko diseinua edo denek egingo dutela, hiru sortzaileek egingo dutela albiste beretik abiatuta. Ba, proposamen berezia iruditu zait, egia esan. Ni ez ditut horrelako lanak egiten, batez ere ez dut errealitatera itxasita lan egiten, eta hori iruditzen zait ba, erronka polita, ez? Astean zehar gertatzen denari begira egotea eta horren arabera lan egitea. Eta iruditzen zait erronka zailagoa edo kamiseta batean pentsatzea. Ez dut ba, euskarri horretan lan egiten, eta iruditzen zait ba, begirada komertzialagoa edo izan behar dudala horretan lan egiteko, eta orduan ba, gogoz, baina baita ere ba, beldurrez ez, baina hola, urduritasun puntu batekin horri aurre egiteko. Ba, gogoakin, ze ez da normalean egiten duten zerbait, bueno, normalean egiten dut, baina eskuz, orduan derrepende beste batzuk nire marrazkiak inprimitzea eta oso gauza berria iruditzen zait, eta pozik, gogoakin, zailtasun bat da, baina magauzak ikasteko eta ondo polita iruditzen zait, hori epe motxan lanin behar hori. Bueno, azkenean hirugarren urtea danez, aipatzen ditugu urteak, baina nire ustez gakoa da aipatzea zenbat marrazki sortu dien azkenean egitasmo hontan, eta urtengo irudiak gehitzen bali maizkigu, badagoeneko 40 diseinuta zaigea, eta ordu bueno, ja, kopuru hori ikusita iruditu zaigu interesgarri izan daitekela salmentaz gain, ba, artistikoki egiten ari den ekarpen horri ere beste erakusleio bat ematea. Orduan, bueno, aztertzen nahi geha ba, egin diren marrazkiekin erakusketa bat egiteko aukera ere, eta bueno, ea 2017an egitea posible den.